Hamarrak dira ta mezu batek izan. Lurra, zuhaitzek, xomorroek eta loreek edertasunaren iragankortasuna eta galeraren dolua dute berezko. Memoriaren garrantzia eta etorkizunerako itxaropenaren adierazgarri dira. Denbora poetikoaren joan etorriarena. Tere Irastorza poetak Karmele Igartua zenaren abildu eta eskura jarri digu poesia bizitzeko eta sentitzeko modu bat da aldarrikatuz. Tere, poesia bizitzeko eta sentitzeko modua da. Karmelek eta biok partekatzen zenuten? Nik ere alaxe pentsatzen dut, baina izenburua etorri zen liburu hau prestatzerakoan, bere hainbat dokumentu neuzkan, eta horien artean zegoen aurreneko saria irabazi zuenean hitzak ordainetan, nolabait lelo bezala jarri zuen, berak idatzi zuen, poesia bizitzeko eta sentitzeko modu bat da. Eta, uste dut ala dala, azkenean bizipenetatik idazten dela, ez sentimentuetatik bakarrik, jendeak askotan uste duen bezala, baizik eta bizipen izatera iristen dan mundualdi batetik, eta pentsatu nuen, 3 liburuen izenburuak hainonak izan da, ona zala izenburu hau ere liburuarentzat. Antologia bat izango da, antologia poetiko bat, Karmele Igartuaren 3 liburu baten. Ez da antologia bat, zeren eta 3 liburuak oso osorik daude, eta gero baditu 2 hitzaurre bat, Karmele Igartuaren biziari buruz, hasieran egindakoa, eta bigarrena, bere azken liburuari, bera Ilondoren argitaratutako liburuari idatzi nion hitzaurrea. Orduan, bilduma bat izango da. Bilduma bat, eta gaina da, Karmele Igartuak argitaratu nahi izan zituen poemen bilduma bat. Zeren eta bazituen ordurako beste poema batzuk argitaratuak, adibidez, Luma Berrien Eleak aldizkarian, baina berak hoietxek aukeratu zituen liburu bakoitzak badaukalako batasuna. Tere, Bergaran gaude, idazle eskola hemen, zenbat urte, zeube idazle eskolan irakasle bertan ezagutu zineten, aurretik dator, zuen arteko harremana? Orain dela, esango nuke 20 urte hasi zela idazle eskola Bergaran, eta Karmele hasi zen ikasten 2005 ikasturtean, eta amaituko zen esango nuke 2006 azpian, eta hantxe ezagutu genduen elkar. Eta, hasiera hartan, idazle eskolan zeuzkan 2 talde, idazketa sortzailea eta bestea profesionalagoa. Eta azkeneko erabaki gendun idazketa sortzailea bakarrik egitea. Eta zan ikaslea, kirakoa ginen, eta bigarren ikasturtean poesiarekin asko interesatu zen, esbietaieba ere asko interesatu zitzaion, eta gure harreman bat sortu zen, eta bukatu zuenean, berak eta bere taldeak ere asko eskatzen zuten, egualen behar dugu beste zerbait, eta berak koordinatzen hasi zen idazle eskolan, orduan berak, nahiz eta 2005-etik 7 ikasi idazle eskolan, 2010 arte izan zen koordinatzailea eta ikasle taldeen gauza asko koordinatzen zituen. Gauza asko egindakoa, hitz egingo dugu, horri buruz nor batuko zaigu gero, elkarrizketara, eskara bakarrik egongo? Itziar Gomez, 2006-7 hasi zen gurekin ikasten, idazle eskolan, eta gero orain bera eskolak ematen ere aritzen da, ahozkotasuna eta gidoigintza eta ematen du. Eta, Itziar Gomez, Karmele bezala eta beste ikasle batzu bezala, bazkenean, giro bat sortzen da, kidetasun bat sortzen da, eta adiskidantza bat ere. Joanean dator denbora, enara beltza bezala. Joanean gatoz, enaren artera. Tere, ederra zegoen zape, liburu hau, eskuartean izatia seguru. Oso ederra. Esan dezakegu, 2 arrazoi edo bildu zirela, edo 2 motibo bilatu genituela, ezta? Bata zan,
idazle eskolako 20. urtea egiten zuela, 2022-23 ikasturtean, eta, Aretxabaletako udalarekin batera, pentsatu gendun, Karmeleren azken liburua 2011an argitaratu zenez, igual garaia zala bere obra osoa, poesiako obra osoa batera jartzea. Eta, horrela seitzen ginen Pamielarekin, Pamielak argitaratu zituen lehen Karmeleren azken bi liburuak ere, eta, lan erreza eta izan zen eta ederra. Nik uste oso ederra. Bestak beste, esan dugu, hasieran bere obrari eta bere figurari dagozkion kontuak bebai, testu inguruan jarrita, hitzaurre idatzi zenion azken liburuari, eta orain, apurtxuet borobiltzeko tere hartu zu ardura hori, ezta, edizio lanaz gain? Bai, bi hitzaurre dauzkat, bat liburu osotasun honetara bilduak, eta bertan, Karmeleren profila agertzen da pixkat, irakasle izan zen urte askoan, bizi guztian Aretxabaletako Kurtzebarrin, eta jende askok irakasle eta maistra bezala ezagutzen du, baina gero poesia gain, idatzi zituen baita ere ipuiak, iritzi artikuluak, eta baita ere bere eskolako esperientziaren baitan, baita umentzako antzerki lanak ere, ez? Orduan, aurrenekoak nolabait borobiltzen du Karmeleren ibilbidea, eta bigarren hitzaurrea da bere itsaso kontra bat liburuari lehen egin niona, eta bertan esplikatzen nuen nola berak bizi zala bukatu zuen liburu hori, baina nik edizio lanak egin ditun, da uste dut horrek ere hainbat gauza justifikatzeko beharra ematen zuela, eta baita ere idatzi nuenean ere momentu hartako bulkada eta hori ere bai. Irakaslea, esan didazu idazlea, erregintzarekin konpromiso hori, ezta? Euskararekin konpromiso etengadeko hori? Nik esango nuke irakasle bezala oso estimatua izan dela, eta gero erregintzan ere oso garbi zukan ikuste dut, jende asko bezala, baina berak bete egiten zon, hezkuntza ez dela Euskal Herria euskalduntzeko gune bakarra, ez? Eta, maila hortan, nik uste dut, Atxabaltan, bai emakumezko taldetan, edo, kulturaren inguruko jira guztietan, parte eragilea zala. Eta gero idazle eskolan ere, bera idazle eskolan hasi zenean, ez dakit, berrogeita lau bost urte edo izango zituen, ia zen emakume egina, gauzak antolatzen zekiena, orduan ikasle bezala bi ikasturte pasondorenen, berak eta bere taldeak, beste gauza gehiago egin nahi zituzten, orduan behar bihurtu zen koordinatzaile, adibidez, Luma Berriak aldizkaria, koordinatzaile bihurtu zen eta oso mugimendu ederra, bere garaian sortu ziren baita ere irakurle klubak, urretxun sortu ziren gure ikasle batekin, da gauza asko, oso eragile ona izan zen. 40 urtetik gora, zituen berak, lehenengo liburua kaleratu zuenien poesia liburu hori, 5 urtetan 3 liburu idatzi zituen, eta apurtxuet kontaten tere, kamarazkanpo egon gara nien, ez tala bape erraza, berak egin zuena, gainera 3 liburuetan erakusten duen evoluzio hori bebai, eta idazle eskolari dagokionez, eta zuk irakasle lekutik, poesia hautatze hori, ez da? Baita, oso idazle ona zetorren, jende asko etortzen da idatzita eta idazle eskolara. Bera ere, beste ikasle gehienak bezala, narrazioa, ipuia kontatzen eta narrazioan eta novelan trebatu nahi zuen. Eta hain zuzen ere, irabazi zuen beka, idazle eskolako beka, gaur arte izeneko ipui bat izan zen, gutun estilora idatzia. Eta bigarren ikasturtean poesia idazten hasi zen, eta nik uste 2007an, idazle eskola bukatu eta bela jaso zuela Euskaltzaindiako saria, hitzak orbainetan liburuarekin. Izenburuak ere asko esaten du. Poema liburu hortan, azkeneko poema uste dut, esango nuke, poesia da, esaten du ez, eta poesia da
hitzak orbainetan baita ere, ez? Hau da, pertsona dauzkagun zauriak eta ezinentzako ukendu bat da, ez da? Baina baita ere, batzutan hitzak dira baita ere, mingarriak, eta zauria egiten ere dakitenak, eta hor badagoia hitzaren balioaren ikuspuntu garrantzizko bat. Eta hain zuzen ere, lehenengo poema liburu hortan beak hitzen definizioak eta jartzen ditu atal batetik bestera. Orduan, hor adibidez, amodioa, urruntzea, jatorria, askatasuna, galderen importantzia, poesia ez da zer, da nola, da beak esaten den gauza bat. Orduan, oso ja liburu betea, hasiera batetik bukaerara dijona. Nik Nel Leisonen esnearen koloretako liburua aukeratu dut, eta hau gomendatzen dut. Liburu honetan 19. mendeko Inglaterran bizi den 15 urteko neska baten bere historia kontatuko digu, bere bizitzaren azkeneko urteko historia, 4 anai-arrebetatik gaztena da, baserri munduako eta mundu pobre bateko alaba, eta jaiotzez hanka okerra eta ile zuriarekin jaiotzea. Horrek bere bizitza asko baldintzatuko du, baino aldi berean irakurtzen eta idazten ikasteko aukera emango dio. Liburua berak idazten du, esaldi motz eta sinplez osatuta dago, eta liburu guztian zehar ez da letra larririk azaltzen. Liburuaren gaia gordina da, gogorra da, eta nik liburuaren zatireman nabarmentzekotan bukaera nabarmenduko nuke, ze bukaera sorpresaz betetakoa da. Nola esplikatu, nola azalduko diogu ikusleari, dinot, Karmelen poesia, bestak beste formak, ze garrantzia daukan egitura horrek, ez da, hitz jolas horiek, une oro egiten dituenak bebai, eta batez ere, liburu batetik bestera, ze aldaketa bebai, ze evoluzio, hain denpora gutxian, nola deskribatuko dugu? Nik uste Karmelek gauza batzui hitza jartzen ziela, eta beste batzuetan kontzeptuaren izaera gordetzen zuela. Batzutan azalera ekartzeko zan, eta beste batzutan gordetzeko joku hortan, ezta? Aurreneko liburuan ia beak hartzezalea zan baita ere, eta adibidez, espazioekin eta grafiakin egin bestez, baina badauka jolas bat. Baina ez da jolas bat, baizik eta da, arnasa poesia esateko idazten da, berak, ez? Norbaiti esaten dio. Eta norbaiti hori esateko ez da bat-bateko estasunaren bidetik, baizik eta hau nola edoala esan beharrean nago. Nola edoala esan beharreko horrentzako hitz zehatzak bilatzen ditu, aurreneko poema liburuan. Eta gero ia bigarren liburuan eta hirugarren liburuan ere formalki ere aldaketa handia egiten du. Eta eman dezagun bigarren poema liburuan, denbora enaren hegaletan, hori ere oso izenburu ederra da, zeren eta denbora sortzaile baten bila dabil. Ez edozein denbora, ez kronologikoki, kanpaiekin edo fabriketako sirenekin zehatzen den denbora hori baizik, eta denbora sortzaile bat, eta orduan enara beltza aukeratzen du, ezta? Beti sortzen, beti egan da bilena, beti sortzen ari den animali bat sentidu hortan. Eta hor ere, hor ja espazioak eta hitzen esanaiak definitzera gehiago dijo, eta hortan ere esango nuke adibidez, Marines Bietaieba berarentzako izan zela, oso importantea. Lehenengo bigarren liburutik bigarrenera, berak Uilnoko gutunak idatzi zituen, ni erain hitzen Marines Bietaieba itzultzen aspaldian, eta eganen argitaratu zuen, eta orduan hor, hitzak, aukeratutako hitzak, ondo zehaztu behar bat etorri zitzaion, ez? Eta, bigarren poema liburu hori ere oso ederra da. Horria, mina, gaixotasuna, bere poesiaren izaera, hau ezakit, itzera datorren, baina gogoan dut, gaur arte sari irabazi zuenean, Debrazete
hartu eta esan zidala, eta zuk uste duzu gu idazle izan gaitezkela, ez? Orduan, beak bazeken, ni 40 urtekin eta hasi behar naiz poesia idazten, ez da arrotasuna, eta orduan hor badauka poema eder bat, enaren artera izena dona, ez da? Eta nire estiloan, ez? Orduan, bere estiloa oso definitua da, naiz eta kontzeptuak denbora, heriotza, amodioa, bere senarraren heriotza ere orduntxe gertatu zen, beak oso modu konkretuan aipatzen ditu. Ez dut hil nahi bizi naizen artean, ez da? Eta denboraz bete, esaten duena. Garrantzitsua zer da, bizi dugun denbora hori. Denboraz bete. Hau da, badago alperrik galtzen den denbora bat, eta badago hil arte bizi zaituen bizi grina bat. Beak esango luken bezala, senezkoa da, baina baita ere intentzioz bete behar dana, ez? Eta Karmelek nik uste dut baita ere askotan galdetzen zidan, eta orduan gauza hauek ez dira esan behar, ez? Eta beak intentzioa jartzen zuen esatean, bere apustu izan, esan behar dira, kontua da, nola. Denbora gelditu eta gelditu denbora, eta gu ibili denboran, eta guk zeharkatu denbora, enara beltzak bezala. Eta guk egin denboretan denbora. Denborak zahartu, ihartu, baztertu, irentsi ez gaitzan. Denborak inoratu ez gaitzan. Eta denbora denak munduetakoak eta mendeetakoak ukitu, maitatu, lastandu eta gero utzi laga haize epelak boltza gaitzan. Enara beltza bezala utzi laga denborak argaitzan gure galdia. Nola, edertasun horrekin esaten gabiltzena, estetika zainduta, etorriko dalako 3. liburua, Itxaso kontra bat. Bai, Itxaso kontra bat, nik uste dut, dala bere jauzirik handiena. Karmele, esango nuke, 2008an, behatzian edo, hartu zen olako etxetxo bat, kanpin batean, Itxaso kontra bat jarri zion izena. Eta berak esplikatzen du hor, liburu horren, eta izenburu horren esanahia ez da, baina esanai du itsasora iritsi arte, itsasotik babestuko nauen etxe bat da. Naiz eta azkenean badakizun itsaso hortara sartu beharko zehala, ez? Orduan, estetika hortan beste jauzia handi bat ematen du, gauzak beti batzutan dira simbolikoagoak, agertzen da itsasontzi bat, datorrena eta dijona, agertzen da itsasargia, agertzen da zai dauzkan zozoak agertzen dira, gauza asko agertzen dira, baina batez ere dare kontzeptuak, bigarren liburuan bizia, denbora, zegoen bezala, hemen ere kontzeptu asko dago. Eta kontzeptu horiek metaforak dira, eta metafora horiek nola txertatzen dituen liburuan, bada izugarrizko asmakizuna, ondo asmatutako ahalegin bada, ez da? Orduan, beak poema bukatuta gero, hasten ginenen hizketan, eta ez dakiz zer, eta orduan hau zer da, eta definizio horrek igual, edo metafora horrek igual, poema den bere irakurketa bat, bere ondorio bat ateratzen du, ez da? Baina ez pertsonalizatua, baizik eta denentzako izateko moduan. Karmele Igartuaren poesiarekin gozatu zuenak, bere sasoian, ez duenak ezagutzen, orain arte, zer aurkituko du liburuan, tere, zergaitik hurbildu liburura, zergaitik bota biztaizo bat honi? Bueno, nik uste dut 5 urtean olako 3 liburu idatzi dituen poeta asko ez dago. Hori uste dut oso importantea dela. Norbere bizitzaren sena duenak, nola baita ere baduen norbere gaixotasunaren da norbere heriotzarekiko sena eta jakinduri bat ere, ez? Eta nola jakinduri hori dan gure orbainetan ukendu bat. Azkenen ikuste dut jende guztia badugula gure errentasuna momenturik ederrenean ere. Zerbaitetan bagaude erren, eta maila hortan errentasun hori onartu eta bizitzaren poza destilatua nahi balin baduzu, nik uste horixe dela, ez? Gero esango nuke behar bada, poesia irakurtzen
ohituta ez dagoen pertsona batek, gu esaten ari garen guzti hauek entzun desango dut, nolako rolloa, ba, ez da poesia bat oso errez irakurtzen dana, eta poema bakoitzak geldiarazten zaitu, baina aldi berean aurrea jarraitzera gonbidatzen zaitu. Bizi izan du nintzen 93 urte, Dekameroneko jardin zoragarri hartan, 10 hilabete egin nituen ez modu batera zoragarrian. Oso kutxuna dut Marshall McLuhanen La aldea global, zeren eta kazetaritza ikasten ari ginenean guretzat revelazio bat izan zelako. Izugarri eztabaidatu genuen liburu honen gainean, garai hartan internetik ez genuen ezagutzen, sare sozialik ere ez, eta ordenagailuak ere ez zeuden konektatuta, beraz, imaginatu ze garaikoa dan, ez? Hala ere, ilusioa sortarazi zigun. Informazioen teknologia berriekin interkonektatuta biziko genuen mundu batetan biziko ginala aipatu zigun, eta berdintasunek edo ezberdintasunik egongo etzan mundu batera joango ginala, ez? Eta horrek aukera emango zigula estatuen gainetik egoteko edo bizitzeko aukera. Eta guk amestu genuen Euskara eta Euskal Herria estatu hoien gainetik bizitzeko aukera bat edo aldea berri batean egongo ginala. Gehien unkitu datena erranen nuke Louis Glucken Basairisa, Garazi ugalde kitzulia. Itzulpena iruditu zait zoragarria, eta nola haunitz unkitu daten ezakit esplikatzen ongi zertaz. Baina nire ustez erraten du zerbait hori errangabe. Ezakit, hola magia. Nire oinazearen amaieran, ate bat zegoen. Entzun, Adi. Heriotza deritzozun hori, oroitzen dut nik. Itziar Gomez gehituko zaigu, ahoskotasunari buruz berbetan egon gara, beste Karmelek edaten zuen horretatik. Ahoskotasunaz asko daki berak. Asko bidatu gaitu, berak. Irakasle, idazle eskolan Itziar, ahoskotasunak eta esaten gabiltz, bada zure gaia? Bai, nire gaia da egia da, nire abia puntua ahoskotasuna izan dela, baina ni idazle eskolan ikasle moduan hasi nintzen, 2006an ikuste dut, ez dakit bigarren promozioa izango zen, edo hirugarrena igual, hortxe nunbait, eta han hasi nintzen, idazteko grina beti izan dut, naiz eta ahoskotasunetik etorri, igual paus hori ematea edo norbaitek bultzatzea behar nuen, eta antopatu nuen, eta gero zer diran gauzak, ez da, ikasle izatetik, irakasle izatera, pixka bat nik ikasle moduan, jaso nahi izan nuena, transmititzen saiatuz. Itziar esaten gabiltzelako, poema bat, irakurtzen bada, formei buruz gabiltzelako Karmeleren kasuan bebai, ez da? Baina, ahoz gora, irakurtzen da nien poema bat, beste gorputz bat hartzen du bebai, eta hitz joko hauek berak erabiltzen dituenak, goze, buruz nabil, zure berotasuna, zenbat hitz joko egiten dituen, irakurrita, ze gorputz hartzen duen honek danak? Nik uste poesia askotan idazten dela irakurria izateko, ez da? Ozenki irakurria izateko. Nik uste Karmelek bazuela kontzientzia hori, eta berak ere zuzenketak ozenki egiten zituela, eta erritmo bati begiratuta, espazio bati, aire bati, orduan oso ondo puntuatze zuen, eta bai, oso ahoskoa zen. Bergarako idazle eskolan, Tere, zein da zuen zeregina? Bueno, nik uste dut, gaudela pertsona batzuk urtez urte aritzen garenak, eta gure lana izaten da ikasle horien jarraipena egitea, hau da, beraien garapena ikustea. Eta beste pertsona batzuk izaten dira, gonbidatuak, edo beste batzuk aitzen dira ikasleen lanak tutoretzatzen, ez da, hau da, amaierako lan baten zuzenketak laguntzen. Orduan, danon artean apur bat, ikusten dugu ikaslea nora di joan, eta batez ere bere bidean asmatzen saiatzea. Eta hortarako genero guztiak erakusten ditugu, eta ikasleak ere batzutan laguntzen digute, edo hau ekarri bartzen nuke, edo bestea, eta adibidez, Itziar ere, hasi ginenean gure ilunabar literarioak egiten, beak esaten zigun, hola jarri, ez dakizer, hola begiratu, orduan, beak ematen zigun, falta zitzaigun zerbaiten berri, ez? Eta urruna, etorri zen irakasle, baino
Nik uste dut ikasleek esaten dute idazten erakusten dugula, baina irakurtzen ere baietz, ezta? Uste dut hori ere jende askok esaten dugula. Bai, nik uste dut idazle eskolan besteak beste ikasten dela, idazteko irakurri berra daula, noski, ez? Beti, irakurriak gera bai, baina nik uste dut nola irakurri gida bat ematiare oso importantea dela gero idazten ikasteko. Eta gero idazle eskolak ere ematen du esparru bat, antzeko jendeek lasai libreki eta umil hitz egiteko, ezta? Zure gabeziak, lasai erakutsiz eta jakin minak harrapatuz batean gandik, bestean gandik, eta Tereko hor lan handia egin du. Euskal Herri mailan idazle eskola sortzen hor merito handia dakazute ere eta onartu berra dago. Badakit Euskaldunak gustatzen jasotzia, baina lan handia egin du eta lortu du hor esparru bat Euskal Herri osotik, gainera Bergara ere oso ondo aukeratu zenun, hemen biltzen geha larun batero eta adin guztitakoak, eta nik uste dut hori lortzen dela, eremu bat lasai hitz egitekoa, kontzientzia hartzekoa, zer dan idaztea, hobetzeko noski, baina batez ere da, idaztera bultzatzeko, ez dakit, Bai, eta egian baita ere genero guztiak lantzea, ez bakarrik narrazioa baita ere gutunak idaztea, egunerokoak, kronikak, iritzi artikuluak, antzerkiak, gidoiak, orduan genero guztiak lantzen dira, eta hori ere oso aberatsa da, zeren eta normalean gure idazle eskolara etorri oidan jendea da narrazioa irakurrita hasten dana, ezta? Eta, azkenean ikusten da, beste generotan ere, antzerkian edo ez dakit, kronikatan, edo, jendea poesian ere, orduan da gehiago, berak aukeratzen duia badakarren genero bat, baina askotan, narrazioaren isla batek itxutu egiten du idazle gaia bera, eta hori topatzean ikusten. Eta horretarako, nolabait talde lana, ikasleen artean sortzen den talde lana da importantena. Ez, normalean hasieratik bukaerara. Historiaren planteamentua jakitea nondik nora dijoan beti da interesgarri, ez? Gero aurrera segituko duzun edo ez erabakitzeko. Bukaeratik ez, bainez. Jakitealako nola bukatzen den, eta ez denai jakitean nola bukatzen den. Ez, hasieratik irakurtzea gustatzen zaitelako. Ez, nahi bat hasieratik hasi. Zentzua eukitzeko irakurtzen guztia, imaginatzen. Edo ituragatik, supongo. Batzutan bai, Pasaian, adibidez. Ibon Martinen liburu irakurri nunen gero jo nintzen eta ezagutu nitu nango lekuk eta gustatu zitzaiten. Batzuetan bai, baina ez espezialki haien bila juten. Gutxi. Batzuetan bai, viajeko eta berimadien bai, bestela ez. Albadet bai. Edo igual toki bat bizitatu albadet, saiatzen naiz liburu bat aurkitzen toki horri buruz eta aurretik irakurri. Ez dut tarterik ikusten, segidan irakurtzen ditut. Tarterik ez, esango nuke. Albadet bat bukatu eta bestea hasi, bai. Egun berdinen ez, baina bai jarraian. Seitun. Seriala bari madadeu eta trilogia bari moneda, seitun. Tita, bukatu eta seitun hasi. Batzutan bat bukatu eta beste hasten dut, eta beste batzutan, igual aste bete, bi aste, hilabete. Gutxi batzuk bai, interesgarriak baldin badira edo emozionalki unkitu banaute edo bai, zergatik ez. Bai. Gustatu zaitezkenak eta igual urtek pasaba dia, bai. Ez, hainbeste liburu daudelako, iruditzen zait, beti daukagu bat berri bat irakurtzeko gogoa eta denbora, orduan, hoxe, ez zait gustatzen errepikatzea. Interesante delako, o bestela gustatu zeidelako. Guantxe iniz irakurtzen Nerea Ibarzabalen Barn Gloria, eta hori oso guztua iniz irakurtzen, eta bai, tipen onakin nahi iniz irakurtzen. Oba, atxakakoa. 1984, George Orwellena. EP3, Julio Villarrena. Poesiari buruz, hori ere komentatu dugulako, poesia, barriro be, mai gainean daukagu, gerota gehiago hurbiltzen gara poesiara, esango nuke, poesia zale garenok, hasi garela liburuak topatzen, zenbat emakume idazle gainera, poesia egiten zelan ikusten da, Tere, bestalde horretan zauz irakasle evoluzio hori? Ni idazten hasi nintzenean, antologia asko egiten zen Euskal Herrian bertan, poesia antologiak, Euskal idazlenak, eta zan sarbide importante bat, ez?
baina nolabait euskal literaturaren eta euskal munduaren modernizaziorako lehen etxi egintzan narrazioa eta novela egin behar zara. Bestela herri garatu gabeko herri bat ginela, ez? Orduan, azkenean gure sena, gure hizkuntza sena, gure iraunkortasuna bermatzen zuen generoa apur bat alde batera utzia izan da, ez? Gero, sortu ziren baita ere, Euskal Telebistak, kazetaritza, orduan beste genero asko sortu zen, baina poesia, hasteko bide bat besterik etzan. Hala, orduan urte askotan, esango nuke, ondiela 8-10 urte, urtean 10-12 poesi liburu baino gehiago etzinak argitaratzen, ohiko argitaletxetan. Baina gero ikusten duzu, Atxaren poesia bezalako adibide bat, aurten 25 urte bete ditu, eta ia 300 pertsona baino gehiago idatzi dutean, ez da? Edo ikusten duzu, azkeneko urtetan, eta poesia idazten jende gazte asko ari da. Eta gaina ari da, pixkat poesia eta pentsamentua, bizipenaren maila hortan. Hasierako aresti ezkeroztik, poesia soziala hor iraunkortu zen, ez da? Eta gero, ez dakit, beste poesiak errezkeri bezala edo sentitu dira batzutan, eta nik uste dut, azkeneko urtetan, nik antzematen dut jende gaztea oso irakurketa, poesia irakurritako jendea datorrela. Bai, poesia ikusteko beste ikuspegi bat. Guk eskolan ikasi genuen poesia arautu bat, oso zorrotza, oso neurtua, pixka bat urrutikoa, eta nahi behintzat idazle eskolak eman dit, poesiak dena onartzen duela. Halako batean, poesiak ez du derrigorrola izan behar, poesia izan daiteke sinplea, baina sakona aldi berean. Poesia izan daiteke gertukoa, eta nik usteet gaur egun, ikuste ditugula poeta asko, poesia liburu asko, eta gustora erraz irakurtzen diala, baina ez horregatik harinak direnik ezin da esan. Ez da sinplea. Gauza bada soila eta sakona izan liteke, ez da? Eta Karmelek ere hori idazten zuen, ez? Gauza sakonak, poesia bat irakurrita, hartzun handiko olerkiak ditu Karmelek, eta nik uste dut gaur egun jauzi hori egin duela poesiak. Imaginazioa areagotzeko poesia bilduma. Hildakoek hilartitzak erabiltzen dituzte beraien istorioak kontatzeko. Epitafio bakoitza olerki bati dagokio. Nolakoa izango da hildako hauen bizitza? Sorginkeriari buruzko saiakera sakona dugu begi aurrean. Euskal Herriko akelarreen eta sorginkerien inguruko zenbait aurkikuntza eta testuinguru zabalagoa eskainiko digu Paul Arzakek. Xola txakurra dugu protagonista Atxagak eskainitako haur literaturako 5 abentura bilduma hauetan. Japoniako Shogakukan argitaletxeak 2022 urtean haur literatura unibertsaleko lan onenetan sartu zuen. Poesia idaztera esere egiten gara. Eta gero begira altxatzen dugu. Batzuetan ibaia ikusten dugu hemen bezala. Eta mundua ekartzen dugu poesiara. Poesiaren denbora ez da hasi eta buka, ez da lineala. Poesiaren denbora da enbor baten erroak bezala. Edo agian, nola batzuetan botatzen dugun harri bat ibaira eta uinak bezala zabaltzen den hatz bat, pentsamentu bat. Poesia izan ere bizitzeko eta sentitzeko modu bat da.